oso interesgarria iruditu zait. Hunkigarria. Esperientzia pertsonalak horrela kontatzen dituzte eta nire ustez nahiko hunkigarria. Oso interesgarria iruditu zait, ez nekien gauza asko azaldu dizkidatelako. Superideia ona zeren azkenean interaktiboa izan da, interesgarriagoa bilakatzen da guztia. Aizea, banita, mi urte askotarako. Oso ideia ona iruditu zait, horrela zailagoa da arreta galtzea, eta interaktiboa egiteak interesgarriagoa ere egiten du. Azken galdera zuretzat. Kuriosoa, porque makina bat zen. Nahiko polita nire ustez da, zoriontzeko moduan ze nik uste dut hori ez dela errez azkenean egitea eta nahiko nola berria. Istripu bat izan ezkero, edota istripu bat ikusizkero, badakizu zeintzuk diren eman behar ditugun urratsak. Nire ustez denak, ze azkenean nire ustez denak dira hunkigarriak. Nik uste dut nahiko hunkigarriak izan direla guztiak, ez? Alaitzena nahiko hunkigarria izan da, batez ikusten zen nolako zegoen eta egoera, ez gau egituta olako gauzak entzutera eta ikustera eta bada pixkat, Eta gero kanpinekoa baita, Garazi izenekoa, baita nahiko hunkigarria ez. Azkenen gure familiako bat hiltzen dutenean, da nahiko enuke imaginatuko. Nire ustez zuhiltzailearena. Nire ibilbidean zehar makina bat istripuetara joan naz, baina beti dauz batzuk gehiago marketan derena beste batzuk baino. Historia gehiago jakitea ondo legoke. Kotxe bat atropellatu ninduen, orain direla 3 urte, ni bizikletan ninduan, pasatzea tokatzen zitzaidan, berez karril bidegorri zegoen. Bestea presaka zebilen, así que aurretik eraman ninduen, baina zorionez zana ondo eta genuen larritasun handirik izan. Kontu handia izan behar duzula eta zu ezarela bakarra errepidean. Ez dela bakarrik zure gauza eta kontu handi zibili behar zarela errepidean. Adinean gaude, nahi dugu kotxea, ez dakit, konturatu naiz puntua garen esaten abiadura handiko kotxeak nahi ditugula. Nik uste dut nahiko formal ibiliko naizela, baina ez dakit gero egoera ikusita ez dakit nola egongo naizen, baina ni saiatuko naiz gauzak errespetatzen eta horrelako gauzak. Edan gabe, abiadura handirik hartu gabe, ez dakit, normal.